Batzuek asko hitz egiten dute, baina askotan lotzari gabe esaten dutenaren justu aurkakoa egiten dute. Guk hitzez gain ekintzak ere baditugu. Maiatzean esan genuen ez geniola eskuin xenofoboari Gasteizen gobernatzen utziko. Eta non dago gaur Maroto? Madrilen. Gure hitzak berme dira eta horregatik gaur bertan Euskal Herria Bilduren izenean konpromiso bat plazaratu nahi dut. Gure botoen eskuetan badago ez diogu eskuin autoritario eta atzerakoi horri berari estatuan gobernatzen utziko. Euskal Herria Bildu aldaketa izea da. Hobeto bizitzeko aldaketa, sozialki, politikoki, ekonomikoki, Euskal Herri berri eta desberdina eraikitzeko aldaketa. Gaur eta hemen buru jabetza deitzen da. Erabakien garaia da. Hemen erabakitzeko garaia. Eta erabaki nahi dugu. Erabaki nahi dugu pentsioen inguruan. Erabaki nahi dugu langabeziari zelan aurregin. Erabaki nahi dugu Arabako ardoaren zormarkaz. Denataz erabaki nahi dugu. Beste batzuk, Madrilen gure erabakien, gure ordez erabaki ez dezaten. Ezin dugu onartu, eta ez dugu onartuko. Batez ere, Arabaren kontrako interesak hartzen dituztenean. Eta hor daukagu Forondaren adibidea. Guk erabaki nahi dugu, hortan dago EH Bildu.